Luigi Galvani 18. mendeko mediku eta fizikari italiarra izan zen. Oso gaztea zela fisiologiaren inguruko interesa piztu zitzaion. Sasoi hartan animalia bat ikertzeko modu bakarra zegoen. Haren gorputza ireki eta barrura begiratzea. Galvani hildako igel batekin horretan ari zela, igelak hanka bat mugitu zuen ustekabean. Pentsa dezakegu bihotza ahotik bota beharrean geratu zela Galvani? Lasaitu zenean gertatu zena aztertu zuen. Igela brontzezko gako batetik zintzilik zegoen. Bisturiak lehenbizi gakoa eta gero igela ukitu zuenez, deskarga elektriko txiki bat gertatu zela ulertu zuen Galvanik. Horren bestez, Galvanik ondorioztatu zuen bazela zerbait animalia elektrizitatea izenekoa, giharrak uzkurtzen zituena. Fenomenoari galvanismo izena jarri zioten. Geroago, Galvaniren ilobak hartu zuen haren lekukoa. Giovanni Aldini fizikariak. Aldinik argi ikusi zuen bere osabak bide berri bat ireki zuela gizateriaren amets handienetako bat lortzeko. Berpizkundea. Igelak alde batera utzi eta gizagorpuen bila joan zen. Batez ere, hil berri zituzten presoekin egin zituen esperimentuak. Eta bai, doakabe haien gorpuak dardara batean jartzen ziren korronte elektrikoa aplikatzen zienean. Ideia hauekiko interesa erakutsi zuen pertsonetako bat, Mary Shelley idazlea izan zen, eta bere liburu entzutetsuenean jaso zituen ideiok. Frankenstein edo Prometeo modernoa. Gaur egun badakigu ez dagoela animalia elektrizitaterik, gertatzen dena zera da. Zelulak bulkada elektrikoen bidez komunikatzen direla elkarren artean. Galvanik eta haren ilobak egin zutena, nerbioak deskarga elektrikoen bidez kitzikatzea izan zen muskulu uzkurdurak eragiteko. Berpizkundiarekin zerikusirik ez zuen prozesu mekaniko hutsa. Hori bai, Galvaniren ikerketak gaur egungo desfibriladorearen oinarria dira. Eta Frankenstein novela zoragarria da oraindik.